Gaur Upoko erromerian jendetza bildu gara, aniztasunean, jaia eta aldarrikapena uztartuz. Eta pausoak eman behar ditugu deno batera, etorkizunari begira, eta guztiontzako etorkizuna independentzia da. Eta independentzia zer da? Euskal Estatua eraikitzea. Ezin dugu denbora gehiago galdu. Gero eta egoera larriagoa da, eta gero eta argiago dago, lehenbailen joan behar dugula gure estatua eraikitzera. Denon artean, aniztasunean. Gaur hemen jai giroan gaude moduan, elkarlan hori bideratu behar dugu baita ere lan politiko horretan. Euskal Herriarentzat irtenbide bakarra, independentzia. Independentzia Euskal Herri osoarentzako irtenbidea, Euskal Herritar guztiontzako irtenbidea. Horixe da, etorkizunera begira gure aukera, independentzia. Independentzia!